Laizter, udal eta foru hauteskundeak datoz. Horregaitzik jaitzi gara Donosti aldera, Donostiko auzo ezberdinetan jendeari galdetzeko, ea badakiten nortzuk aurkeztuko diren, edota nor bozkatuko ote duten. Laizter hauteskundiek datoz eta alkatie, Donostiko alkatie, eta Ahuldun Nagusize aukeratu bier da. Zuri, ontze bertan zerek kezkatzen dut? Turismoa eta sozogintza. Nik uste dute ondarearen edo banaketa, diruaren banaketa. Todo, es lo que pienso, que está todo fatal, porque da pena, de verdad que sí. Sortzen dugun ondarea ez dadila esku gutxidan gelditu, baizik eta egin behar da ondare hori banatu. Ondasun publikoa egin behar da beharretara banatu. Ni soldatak, uste dut. Pienso en los jóvenes que no tienen un trabajo fijo, que no tienen unos sueldos buenos, no pueden salir de casa, tienen que seguir con los amás, con los aitás, haciendo todo mal. Eta Donostiko alkate moduen nor aukeratuko zen dut? Zerrendak badaude eta nik badaukat nire zerrenda eta zein bozkatzea baki. Porrotx. Segaitzi. Porrotx, nik uste dute bere humorea oso soziala dela, oso ezitzailea dela. Alkate hona izango litzateke. Berak ez du nahiko hori asumitu, baina nik uste dut pertsona egokia izan litekela gauzak ondo egiteko. Ez dakit. Nor, Shakira. Segaitzik esan? Da una reina. Creo que en Alza ha habido uno que es el calvito ese, ¿cómo se llamaba? Que dejó Alza precioso. Esan dugu nor jarriko zen duen Donostiko alkate moduen, baina lehendakari moduen, edo nor aukeratu halko bazen duen? Zu zeure, bai? No, ez. Lehendakari ez dela Arnaldo, muski. Arnaldo entzune, zu gaite egiten dugu. Pirritz. Ez dakit. Baina norbait importantea ez, Ez dakit, jendearen gan eta ez enpresario eta ekonomiaren gan arduratzen den pertsona bat, asko dago egiteko. Mirama, bai, Mirama oso... Mirama da una pasada bat, jendearekin oso ondo eramaten da una persona abierta edo hola, eta... Bai, eta da, lo maneja todo. Y mira, mi marido viene por ahí. Está ahí. Juanjo, estoy en la tele. Le acaban de poner implantes. Botu emateko azterketakin bidire, bai ala ez. Ez, botoa askea izan behar du. Ez, botoa ematen du bakoitzak hala uste duenari eta zoritxarrez askotan komunikabidek eraman egiten gaituzte inkluso gure interesaren kontrako bidetik. Orduan hori esango nuke, pixka formatu egin behar dela boto emalea ere, formakuntzak kualifikazioa dakarrelako. Nik hori egingo nuke eta formazioa danon esku dago, desinformatua eta desformatua gaude. Jendia badakila zer behar duen eta zer botatu behar duen. Beste gauza dakio nola ematen duen botua, baina, bueno. Uste zu benetan danak dakizela nori da bizen botetan da segaitzik botetan ziren? Bai, jakin badakite. Gero bakasoa interesak beste gauzak lehentzen ditu eta baina jakin badaki. Bai, zukait. Bai, edo votar por votar eta hori izan. Zuk votar por votar egin dozu nonoz? Ez que ez dut botatu orain. Creo que sabemos lo que queremos y no hay que hacer ningún examen. Ingo bizon artean, nori ez dotzasun botorik emango ingo hauteskunta? Nori ez. Hauteskundeak horrela dira. Ematen dudanari ezik, beste guztiari ez niek emango. Aldera zaila da, baditut bio hiru, seguro botatuko ez nitunak inoiz. Bakarra esan bizu, Bakarra? Pepe. Pepe ez. Next! Bueno, ez dakit, orain hortxe dabil danon hauan boxen kontua. Ni horregaz bizeriagaz pentseot boxeri mongotxasola, hauteskundetan. Nire txapela ez dute maite, baina
baina, bueno, hori pixka bat korronte, eskubiko korronte gogor bada, minio eskubia da. Eta batzutan egiten dute beraiek sortu manipulatzen dute korronte radikalak sortzen dituzte, benetako botereak sortzen ditu korronte radikalak eskubia bera batzutan malgutzeko edo sinisgarriagoa egiteko. Box. Box esman botako. Segaitzik, ez dakit. Buf. Zeren ez. Zeren ez. Osea, da como todo lo contrario a mí. Da box entzun da, uf. Ja, bai. Oh! Ze polita den amodioa! Oh!